Gaur hizkuntza gutxiagotuak jagon euskaraz bizi liburua aurkezten dugu. Liburu hau Euskaltzaindiaren mendeurrenaren karietarat egindako jardunaldiaren emaitza da. Euskaltzaindiaren asmoa izan zen urteroko jardunaldi hori, sustapen batzordeak egiten duen hori, berezia egitea mendeurrenarengatik, eta horretarako hizkuntza ez euskara bakarrik, baizik eta beste hizkuntza gutxitu batzuen inguruan ere aritzen, Europako mendebaldean dauden hizkuntza gutxituak zertan ari diren, guzien gainean ditugun legeak nolakoa diren, guzi hori aztertu nahi izan zen, eta gurekin uztartuz, euskararekin uztartuz, ja aurrera begira ze pauso eman daitezken ikustea ere bazuen helburu honek. Hainbat adituri eskatu zitzaion etortzeko, eta aritu ziren bai beraien hizkuntza gutxitu horiek nola dauden, zer harreman duten, zer egiten duten, ze proposamen duten aurrera begira, eta bestaldetik Euskaltzaindiaren aldetik eman zen sustapenean edo jagonsailean Euskaltzaindiak zer lan egin izan duen 100 urte horietan eta aurrera begira ze proposamen egiten zituen kasu honetan ponenteak. Honetan ikusten da aditu horiek batzutan oso ikuspegi diferenteak ere badituztela. Adibidez, legeari buruz ari direnean, eskualdetako eta eremurriko hizkuntza gutxituei buruz ari direnean batzuk esaten dute hori benetan hizkuntza hegemonikoak babesteko dela. Beste batzuk horreraino ez dire iristen. Guziak hala ere ikuste dut onartzen dutela baliatu behar dugula hori, hizkuntza gutxitu horiek aurrera egin dezaten, eskaintzen diguten zirrikitu horiek erabiliz. Ikusiko ditugu bestaldetik, hemen, askotan eztabaidatzen ditugun puntuen inguruko hainbat iritzi, zer da hizkuntza, berezko hizkuntza, zer hizkuntza ofiziala, zer da lurraldeko hizkuntza, eskubideak norenak dira, norbanakoarenak, taldearenak, edo komunitatearenak, edo guzienak. Beraz, hor aztertzeko gogoeta egiteko bidea eskaintzen digu liburu honek.